Gaur gurekin txirrindularitzan etorkizun oparoa duen gazte bat izango dugu bai. Irati Aranguren neskatxa bat da eta entzun ondo Irati Aranguren entzungo duzu gehiotan. Eta elkarrekin egundoko goxoa egingo du. Hau, Irati, ongi etorri bota bostekua, ze urte horrein dezun, eta ze urte datorren, Zenbat lehiak eta zenbat gauza irabazi behar dituzu aurten? Bueno, aldianak. Aldian danak, ez da? Bai. Ikuste zaizu fundamentukoa zehala, eta zen muz moldatzen zeak osinatzen? Bueno, zoze. Eta gozo gintzaite aldezu zerbait? Bai, gehiago. Bai, gehiago, Bai. Hau da, hau pintxe hona bat etena. Gaur, txapeldun honekin, ingo deuna da krep batzuk, krema pastelerat, konpotatxo bat, eta gero saltxatxo bate bai bilan astuta lagungarri bezala. Ados? Bai. Hau da saio, bikaina datorreta. Bueno, lagunak, eta Irati, garatuko izuet pausuz pausu nundik noa ibiliko gehan. Vale. Krepakiteko masa baldak izuiten. Bueno. Nahiko erresa esatea, ez da? Osagai guztin astuko ditugu, hemen dazkaula bi arrautz, irin pixkat, azukria eta esnia. Iten deuna da, dena birrindu, eta behin birrinduta da honean, gero gurina mikrounien urtuko deu, eta bukaeran gurina botako deu, birrinduko deu, eta gatza tanto botako jogue bai, bale? Hoi izangoa krepakiteko. Eta gero ingo deun bezala esan deten bezala, pare ba gauza, hemen ningo deu krema pastelera bat. Eta krema pastelera diteko, hemen dikan erabiliko ditugu. Irugo horringo eta arrautza osua. Eta bestalde ingo deuna da, azukria, vainillakin infusionatu, eta behin infusionatuta da honean, gorringotan eta arrautzian ingo deuna da. Arto irina bota, azukria bota, dena ondo nastu, eta gero infusionatutakoa bertara bota, nastu, dena berrio bertara, potolduko deu eta utzuko deu ostutzen, bale? Vale. Eta gero ingo deu konpotatxo bate bai lagungarri. Konpota egiteko, hemen dakau sagarra, ingo deu zuritu, laukilak atea, ingo deu urpixka bota, naranja zukuare bai, hemen dakau estilla, maspasak eta kanela. Goxatuko deu hori dena, eta ingo deuna da, konpota iten deunia normalian iten deu sukaldatu dana murriztu arte. Ingo deuna horrateatzean zuku hori erabiliko deu horregatik ura eta naranja zukua botako jau, naranja nasala ere bai, zuku hori eta krema pastelera pixkatekin ingo deu loditu. Vale. Eta orduan jungo da geho. Krepa, krema pastelera pixkat, konpota pixkat, eta ingo deu sakito bat. Azukre hautza botako jau, laberatuko deu, eta gero beste juku horrekin da kremakin indeu krema txorri, gainatik botako jau saltza bezala. Ados? Bai. Bueno, hau esan da, ni krema masa ingoet, zeatikan, krepan masa ingoet, zeatikan, ondo tortze zaio pixkat reposatzia, eta zu konpotakin jarriko zea, bale? Vale. Jarriko izut hemen zagarrak, zuritu, bihotza atea, eta gero jarriko dugu zutan, bale? Perfecto. Bueno, ze urte oparua, ze gauza honak. Bakit Espainiako txapelduna, munduko kopada gazula guain, eta zenba gauza enbiar dituzu aurten. Bizikletatik geizte altzea. Gutxi. Gutxi, ez da? Bai. Me katxiz lamar, ondo. Konta iguzu, nola hasidan zure ibilbidea? Zenbat urtekin hasi zinean bizikletan ibiltzen? Ni... Oinez baino lehen uo? Ez. Vale. Oain dala 6 urte. 6 urte, zenbat urte dazkazu gain Irati? Oain 16. 16, 10 urtekin hasi zinean orduan. Gutxi gora bera. Vale. Eta, hasi zinean bizikletan ibiltzeko, herrian alde batitik beste ibiltzeko, o 10 urtekin ja hasi zinean pixkat entrenatzen da hola? Ez, familiagatikan txikitan beti bizikletakin aurreatatzea. Eta eroia, anaia eta aita ama eta lehenguzu beti ondia bizikletan. Bai, oza, txirrendolarik izan dako dira? Bai. Osea, odolian dakazu, ez da? Bai. Ni sukaldiana bezala. Bai. Ona. Vale? Eta orduan, ja, ia nahi gabere bai txirrendulari tokatzen zitaitzun izatea edo zer? Bai, gutxi gora bera. Bai. Ze modalitatetan ibiltzen zea? Martxotikan abuztuaino
karreteran. Vale. Eta gero urritikan urtarria hola, urtarria otxaia, ziklokrosian. Vale, osea, bare bat modalitatetan ibiltzea, ez da? Bai. Zenetan etorria garraipenen handienak? Zein da hobeto jute zaizuna? Hobeto berez karretera, nahi hoetelako, baina ziklokrosian de nahiko ondo moldatzen. Ondo moldatzen. Bai. Zuria pedalak ematia da, ez da? Bai. Bai, katxiz la man. Pedalo batian jarritare getaiko playan jungo zinan zautza zu pedaloan a toda leche, Ona. Bueno, eta lehengo urtean izan zinan, karreteran Espainiako txapelduna, ez da? Bai, taldekako erlojupekoan izan ginean txapeldunak. Vale. Nola izan zan hori? Oindala 2 urte bai izan ginean, eta hasi ginean prestatzen maiatza inguru nola taldeko entrenamenduk, Euskadiko federazioakin, eta gero genekin aukerak eukiko genitula ondo iteko, eta, atea ginean dena matea, eta ondo atea zen. Beti dena matea, hoi garbiakat, hoi garbiakat. Bueno, eta ze taldetan ibiltzea, esan dezu taldean ibiltzea telata? Bai, ni Andoaineko taldean ibiltzen naiz. Vale. Eta gero, salidakola egititugunean, bai igual federazioak inola jute gala. Noaino tokatu zaizu juti, asko moitu behar izate altzea? Karreteran gutxi xo, ziklosian bai urrutigo, ze karrera importanteguak urrutigo tokatzeia, baina karreteran asko ez. Asko etzea moitzen orduan. Baina, adibidez, hemen ibiltze zate, Euskal Herri mailan, Estatu mailan, edo Europa mailan bai? Ez, Estatu mailan. Estatu mailan ibiltze zate. Bai. Vale. Zetorte zaizu ondo, hemen gure inguruko errepidiak, hemen mendik eta hemen gozetasuna, edo hegoaldea jutezean nian hobeto ibiltzen zea. Ni aukera nahiago gorra izatia karrera. Gorra izatia karrera? Bai. Horratzen uste dituzu, oze? Bai. Bai, Zein da zure puntu fuertia? Maldan gora, o resistentzia bukaeraino, o zein? Ez, goraka. Goraka? Bai. Indura imezela? Bai. Katxila, marroideko, zazoia, hoi zazoia. Eta gurasok profesionalak zian, edo hobi bezala ibiltza zian? Ez, profesionalak izateatzean iritsi, baino horre ontzian... Amater mailan eta tope. Bai. Eta palmaresak eta bazkaia, txapelak eta irabazi ditue, badaude hor txintxilika etxian? Bai, asko. Asko? Eta horiek gehitu behar dituzu? Arrapata pasa, ozein behar dezu? Bueno, albada. Zaiatu bai, ez da? També trailen ibiltze zian, o errepiden ibiltze zian, o nola ibiltze zian? Errepidian eta pistan. Vale. Pistan hueltaka, belodromon da. Bai, oida. Eta biak izan zian Espainiko txapeldunak. Benetan? Bai. Ona. Bikoteka, duotan edo, ez? Ez. Bajoitza bere aldetikan. Bai. Vale, ondo. Espainiko, eta hori ze urtetan nahi gaitzeten, zu etxinean, biziko igual irabazi zuenean? Ez. Goatze altzea ze urtetan zan hori. Goatze altzea, kontatu aldizue. Kontatu baina astu igual. Bai, baino. Astu igual. Vale. Bueno, ondo. Eta anaia esan dezue bai, ibiltzen dala. Bai. Eta ze ibiltzen da, bea? Errepidian edo ze modalitetan ibiltzea, bea? Bai, errepidian. Oain arte indu ziklokrosan ibezela. Eta oain ja kategori zaldatzeala su-23 eta ja karretera bakarrik. Zemat urte dazka, orduan ja... Aurten emeretin. Emeretia, karo, sub-18 hori bukatu zaio eta oain sub-23 orduan. Oia. Vale. Eta, ze da, errepidian esan dezure bai? Bai. Ze maia, txapelak eta irabazitu, o ja bea baino gehiago dazkazu? Ez. Ni gehiago. Ni gehiago, ona, irate, ona. Zer da, pike sanu aldaga. Bueno, pixka. Laundu iteizu, edo... Bai, asko. Ondo. Eta badakit, beste aizpa bat ebakazula, ez da? Bai, bizkila. Bizkila gainea. Bai. Bizkilak zertzeate, igualak, zaku berdinekuak o desberdinak? Bizkat? Desberdina, baina gu nahiko igualak. Nahiko igualak zeate. Bai. Vale. Eta beha itxirrindularitzak ez diotira inbeste edo zer? Bueno, txikitan ingenun bilok, hasiran. Bai. Eta gero ja beha futbolea juntzan. Bai, futbolaria da orduan. Bai. Ona. Eta zu futbola ez zitzaizun beste gustatzen, edo biletan ibilizate bilok eta gero... Bai, oida, biloak ibili ginean futbolian eta bizikletan. Bai. Eta gero ja kadete maila pasatzean, ja bat aukera datu bergenun. Eta ni bizikleta eta bia futbolea. Eta zeatik bata bestia, kontra jamateatik, o... Ez, gusto bateko. Gusto batik? Bai. Ados. Bueno, eta guain faltan botatzen dezu behar bai txirrendu laritzan egotia? O beak zuri futbolean, hola ondo zabete? Ez, ondo, hola, bai. Ondo zabete, ez da? Bueno, hemen inditugu lehendabiziko urratzak, Hemen txedakauna da,
krepan masa, ondo tortze zaiona reposatzia, gero krepakiteko. Bueno, sagarrako raizea zuritzen, ningo etena da, behitu, zuk zuritu, eta ni garbitu. Ningo etena da, hoi bihatzak endu, pixkat horrela, bestaldea, eta gero bestian iguala, eta gero erdikoak enduko jot. Eta ingo deuna da, hau goxatzen jarrire bai. Vale. Lehengo urtean izan zan oparuakin, aurten pentsatet oiaina okeion bila jongo zehala, ez da? Zein da nahi dituzun lorpenak? Zerren bila zoaz aurten? Bueno, aurten lehengo urtean irabazinun Gipuzkoako txapelketa, baina aurten bai Euskadikoa irabazia gustatuko litzaiakela. Ona. Eta gero, bueno, urtero bezala Espainikoak irabazten saiatu. Ona. Eta geho badakit hor Europan ibili zehala, munduko kopa hor eskutan dakazula, ze izangoa hor, hor ja nivela asko igokoa, ez da? Bai, desente. Desente. Nunguak dira gogorrenak, kontrario gogorrenak? Nik esango nun belgak. Belgak eta, Belgako, bai, inglesak, bai. Bai, Eta mundiala, otzaiak lauian dakazu, ez da? Nun izango da, munduko kopa hori? Txekian da Taborren. Vale. Eta, bueno, bainikan ez dakit jungo naizen, baina, bueno, espero dugu baiatz. Eta nolako proba izangoa? Zenba kilometro, nundik noa, nola izangoa hori? Kilometro, bueno, bueltan arabera izatea. Eta buelta, bueno, azkenen zirkuituak gorragoa danean bueltak gehiotaratze egiten orduan gutxillo izatea. Zenba kilometro izatea gutxi gara normalian? Buelta bakoitza? Buelta bakoitza 3 inguru nibiltza. 3 inguru? Bai. Gora eta bera askokin da, hola? Bueno, zirkuituan arabera, hangua ikusi nun pixkatola bideo baten hola, eta iruditu zen ez dakala inbeste gora bera, baina, bueno, gero han momentun... Zuzeanakin dana gutxi iruditzen zaizu, zuzeanakin, ai ama. Eta irati, zezan behar nizun. Horre, segun eguna nola da, segun ebileiteun lokatz asko da hon, o lokatzik ez da hor? Bueno, bai, euria ite bauta, jendia ja pasatzen asteanean, ja iten astean, bai. No? Bai, eta hor bai. komplikatu, goia askotan probak, ez da? Bai, gehiago. Eta momentu horiek ere bai hobeto zaizkizu? Bestiak eroitzen asteia eta zu aurrea? Bueno, nik aukera nahi lokaz gutxioekin, eta azkarrak izatia, baina... Azkarrak izatia. Bueno, da honakin zu eurra eman, bale? Bai. Bueno, hemen indeuna da, esnia infusionatu, indeuna krepan masa prestatu, eta sagarrak txikitu. Ingo deuna hau organikoa bota, eta erreportai bat ikustea jungo bea, zehazki trikua gastrokafe, eta bertan indigue, brantxia goxo-goxo bat, guazen ikustea. Eguerdion, Joseba, gaurkoan Richard eta Nora gera. Antigoko auzora etorri zerate gaurkoan, Donostira, eta Trikua kafetegia aurkeztuko dizuegu. Ongi etorriak. Batean ireki zuen Richardrek, eta gosariak ematen ditugun kafetegia gera. Gure eskaintza gosariak dira eta gosari mota ezberdinak ditugu, brantxak ditugu, kafe bereziak, baita ere entxaladak egiten ditugu. Baditugu gauza veganoak, baditugu glutenik gabekoak, oso gauza osasungarriak ere baditugu. Beti kalitatezko gauzak ematen ditugu eta horrek nik uste diferentzia markatzen duela. Gaurkoan brantxean oinarrituko gera, dakizuen bezala, Estatu Batuetatik dator brantxaren ideia hori, eta da gosaria eta bazkariaren nahasketa bat, gure amaiketakoa izango litzatekena. Trikuan brantxak 2004an egiten ditugu, eta Donostia mailan lehenengo aintzindarietakoak ginela esan dezakegu. Eta erakutsiko dizuegu gure brantxa nola egiten dugun. Brantx oso batek eramango luke lehenik likuatua tostada batekin, gero jogurra, fruta eta granolarekin, eta azkenik kafea edo infusio bat, gauzak gozo batekin, tarta bat, edo croissana plantxan, edo horrelako zerbaitekin. Eta trikua tostada bat egingo dizuegu. Tosta hau egiteko erabiliko dugu azidun molde integrala, txigortuko dugu pixka bat, eta gero tomate birrindua ipiniko diogu. Ondoren, burrata gazta italianoa jarriko diogu, txerri tomateak labean erreta gehituko dizkiogu, eta tomate lehorra. Aguakate
pixka bat jarriko diogu, eta gaurkoan gehituko diogu izokinketua. Eta azkenik, gehituko dizkiogu hainbat osagarri, txili ariak, loreak, kimuak, albaka freskoa, sesamo haziak, piper beltza eta olioa baita ere. Brantxarekin jarraitzeko, jogur bat prestatuko dugu, hasiko gera mango kulisa botatzen, ondoren goenagako jogurra jarriko dugu gainean, granola pixka bat botako diogu, eta azkenik fruta gehituko diogu. Bueno, hemen trikuan arrakasta gehien duten gauzetako bat, dira tostadak, hainbat mota ditugu, eta bueno, gero bigarrenik esango nuke, bueno, noski kafea, kafe ekologikoa daukagu, orduan oso kafe ona eta potentea da, eta azkenik esango nuke erroskillak, edo azenario tarta, eta kafekin gertatzen den bezala, tostadeetan, baita ere, bakoitzak aldu bere gustuaren arabera sortu bere tostada. Eta orduan, ogia aukeratu behar du, ogi ezberdinak ditugu, eta gero gainean jartzen dio, berak nahi duen kombinazioa edo delakoa, eta honek arrakasta handia dauka. Eta gure brantxa bukatzeko, kruasan bat prestatuko dugu mermeladarekin, eta sesamo garrapinatuarekin, gero hau kafe berezi batekin hartzeko, eta amaitzeko gure likuatua prestatuko dugu, fruta eta barazki ezberdinekin egindakoa. Bezero profil asko ditugu, baina esango nuke gehiengoa eguneroko bezeroak direla, egunero datoz, ordu berdinean, eta beti hartzen dute berdina, ja badakigu zer nahi duten, baina gero baita ere badatoz igual gazteen kuadriako saltzera, lanun batean, edo... Eta baita ere, kanpotarrak ere, iristen ari dira, onera, igual Googleen bitartez ikusten dituztelako argazkiak, edo, orduan, horiek izango lirateke perfilak. Bueno, Joseba eta kompainia, hemen gaude Trikua kafetegian, etorri nahi dezunean gure brantxa probatzera, naiz eta toki txikia izan, oso handiak gera. Osea, mila esker, agur! Agur! Hau Panora eta hau Parritxar eta hau prestatu ezuen amaiketako behar hori. Eharra brantxa, Bai, kistona. Kistona. Zu nolako gozaiak dituzu entrenatu behar dezunean da? Bueno, batzutan igual ditut tortitak abenanak. Vale. O bestela tosta batzukola. Tosta batzuk? Bai. Eta ze mantekilla mermelada o pixkat gazilla ere bai gustatzen zaizu, aguakate pixkat edo... Ez, normalen mermelada. Mermeladakin, ez da? Eta gero jogurra abenakin o zerealekin. Zerealekin, Bai. Ondo. Bueno, hemen jarriko geha martxan, bale? Eta gero jarraitu gizu galdetzen, zure dieta, norbaitek kudia izun edo, Bai. Ingo deuna da behitu, Hemen gozuko ateako deu, baina lehendabizi ateako jozu, bi azal pusketa eta botako deure bai zagarrea, bale? Eta zuku hori botatzen deunean, ur pixkat eta zagarra martxan jarriko deu. Eta aldi berian kontatu behar dezu hori. Hori dena zu kudeatzen dezu, o gurasok edo bakazu dietista bat hau dana kudeatzen dizuna? Ez, normalen ama jartzeuna, baina estela ez dakat inorrera mateiteneik elikadura o... Inorrek ez dizu guandikan ez dago, guandikan gaztia zera eta zu janda janin behar dezu hori, gelditu gabe, gero gastatzeko dena. Aragi aldetikan, arrai aldetikan, pasta, arroza, hori dana ere bai eman berko jozu desente, ez da? Bai, normalen pasta eta arroza... Bai, desente gatezu. Bai. Eta adibidez, aragila, arraia, oso gustatzen zaizu gehiago? Aragila gehiago. Bai, aragila gehiago. Bai. Oliaskua, jabtezu? Bai, normalen bai. Bai, eta xerrak eta hola gehiago. Aragila, arraia ezain beste, ose? Tarteka bai, baino ez zainbeste aragila bezala. Eta ze prestatzen zu, arraia prestatzen zu, nien ze lehatza reboxauta gustatzen zaizu, o nola gustatzen zaizu? Bai, o rebozauta o labian. Labian, bai. Ze gauza ona. Ondo. Bueno, eta entrenamientua, nola kudeatzen dituzu, nola azten dira zure hastiak? Pentsatzen da ikasketen nahi zela, guandikan, ez da? Bai. Ze ikasten? Ba, guain batxillerra lehenengoa. Bai. Vale. Eta eskolatik atea, eta egunero entrenatzezu, hastian zenba bider? Ba, hastian normalen igual lau bost, gehi kompetizioa. Lau bost, gehi kompetizioa? Eta deskantxua noiz itezu irati? Egun badakazu deskantxateko orduan, bal. Lo te altzea egun guzti hortan. Eta nola ititu zu entrenentuak, adidez, astelenian, astegunetan, nola iten dezu, a ber? Bai, entrenamenduan arabera, entrenamendua luzegoa baldima da, igual ikastola eramatet bueltakuan jateko, eta ja etxe iritsi, eta seitu nateatzeko, zegoain egunak motxagoan nola dian,
denboa gutxi. Bai. Igual biziletan, junberko ikastola bat, izautan ikastezula gaina, ez da? Bai. Usur biletik area entrenatu hona izango zen, ez da? Igual loguria goizian, ez da pixkat? Bai, hotza. Hotzare bai, ondo. Eta orduan eramatezu, eta esatezuna ez dakazu denbora argi gutxi, ez da? Bai, Zezartezu, pixka gimnasioa eta holare bai tokatzen zaizu? Bai, temporada zean, pretemporadan bai tarteka sartet. Eta bizikletan iten dezunean, nola iten dezu? Zenbat kilometro, nola kudeatzen dezu entrenamentua? Hori bai ingo zu entrenadore batekin eta talde lanian, ez da? Bai, bueno, normalen, bai, entrenadoriak bialtzizkian ze entrenatu, eta gero igual, aste burun batian, talde entrenamenduak ola ite ditugu. Vale. Ze gustatzen zaizu gehiago, talde giroan entrenazia, o bakarka, o... Bueno, ni taldean jutia guztet zait, konpainian jute zealako, baina, bueno, bakarrik entrenatzia de guztet zait. Gustatzen zaizu? Ados. Eta adibidez, zenba kilometro dituzu entrenamentu egun normal batian? 60 inguru... 60 inguru. Hortikan. Eta adibidez, usurbilin bizizea, ez da? Bai. Eta noak agutezea, segutezea, tipo igeldo aldea menditikan angora, o pixkat errepidetikan donosti aldea, o zautz aldea, o zeitezu? Bai, normalen beti... O andatzako mendita agutezea area. Ez, normalen beti kostaldea, zarautz aldea, zumai aldea, bai. Zeba, arnaz hori hartzezu, gehiago gustatzen zaizu, zergatik. Bai. Eta hori danak kudeatzeko ze, bueno, gurasona holkoa jarraitituzu buru belarri, o kaso gutxite jozu, kontatu pixkat. Bueno, a ver... Dio beha galdetuko jote, Kaso bai, gero ya zenbate, bueno... Bai esan, bai, eta gero nahi nahin. Ai, ama... Gauza desberdinak esatizu adibes entrenadoriak eta gurasoak, lehenu entrenatzen zanera eta guaini ere bai asko aldatu da. Esaten berezu guraso jau ez dijoa horrela. Bueno, entrenamendu bai lehenotik hain asko aldaudiala. Bueno, nik igual esati ez entrenamenduak aten o gutxorera eta behaiek bai igual behaiek dakitena o zer rekomendatzeaten, esateate. Zertan zuzendu behar dizue gehiena? Pasaitezea entrenatzen, o batzutan igual... Gillo inarazte izue, o... Ez, igual, ez dezuin nahikoa o zuk ustezuna, eta igual, esate izu, behin itagatik oi ez da ez gertatzen. Ja, zu, mekatxiz lamar, ez tetin, deskantzatu, bizitza luzia da, eta egitu baituzu kilometro egiteko denboa, ez da? Arrazoi dute. Eta entrenadoriaz ez zate izu? Beti aldeten gehiena iteko, eta egun txarra donian, egun txarra dut, eta ona donian, ona. Hori ere jakin inbierda, deskantzatu inbierda, nean bizita honetan deskantzatu inbierda. Osea, deskantzatu gabe, gero ez da kunditzen, ez da? Ez da kunditzen. Bueno, nola zoa zuk horrekin? Listo. Listo? Vale, ingo deuna da berta bota. Honi, martxa emango jo. Vale, eta nik krema honekin, laizter, hau irekiten asteanian, loditzen hasikoa. Eta listo, bota bertara nahi bazu. Bai, ninguetena da hemen, iragazteko ateako eta hauxe, eta hola ja gero krema iragatzita utziko dugu hemen. Vale, eta vale. Bueno, eta zuretako zein da indezun lasterketa berezilena o... Txarmangarri jena aukiezuna o goguan dakazuna gehiena? Nik uste lehenengo Espainiko txapelketak, kadete lehenengo urtekuak, ze nik temporazian helburu bezala jarri nun, eta gila zen, kadete lehenengo mailan enun espero horrea iritsiko, eta orduan, bueno. Eta ze gertatu zen, karrera hortan? Taldeka erlojupekoan irazin genuen, eta gero linean debai talde modun irabazi genuen, eta gero taldek irate bigarren nintzun, bestatek 5. ola, 7. eta ondo. Bai. Hemen irati ikusten duenean areriluak dardarkatziko dira, ez da? Bueno. Ona. Zer gustatzen zaizu karrera batian? Pelotoian junda nahiko goizen eskapada batin, o bukaera arte itxoitezu, o nolako diratzen dezu karrera bat? Ni uste oso desberdin izango da errepide o trail baten, edo antzeko tasuna daka? Ez, diferentiak dira. Zertan desberdintzen dira, hola, gehiena? Adiez, karreteran, adiez, neska gehiogea, igual pelotoian junta bukaera aldian, nola ja arrankatzen hasi ez da egize, eta gero, adiez, ziklokrosian, bakoitzak aldun ritmo altunan aguantau denbora, buelta guztik, eta ja hor seitun banatzea karrera. Ja.
Eta hor esan dezu bezala neskak igual kontserba zezue gehiago eta pelotoinan jutezate gehiago eta ez gu bezala buru belarrita eta eskapa eta venga eta gibelatea eta ez da? Bai. Ai ama, arrazoi. Hoi biziletan da lanian gertatzea lauzet, lanian. Eta adibidez, lasterketetan, lehiakortasuna ondila dago edo laguntasuna ondila dago, bertan? Bila bateare badaude hotia, ez da? Bai, normalen, igual karrera aurretik, egote gala deno batea ibiltzen. Gero ja karrera, bakoitza pixkat... Bakoitza berea, ez da? Eta gero ja karrera eta gero normalen denok ondo, deno lagun artien. Eta hori adibidez, traietatikan errepidea aldatu iten dare bai, ni ustez ez dakit, ez eta inbeste kontrolatzen, baina errepidekoa bai gehiago da talde lana eta traila da gehiago bakarkako lana? Bai, errepidean azkenean talde lanak asko balio. Azkenean taldeak zutzako ite bau lana. Bai, gregarioak eta iten duen lana, ez da? Asko ze hobeto izatea. Baina baiez, ziklokrosia gehiago da bakoitzak beria aldu nahi, eta ateatzean. Eta aurrea. Bueno, hau ingo deuna da iragatzi. Beti krematxo bat iten deunean, komen izatea iragaztia zergatikan arrautza sale bat erori bazaigu, gero hemen dakau bainan bainila hor geldituko zaigula, eta, besti gabe, beti ondo etorte da, grumito txikin bato gelditu bada, hemen di pasa, eta dana fin-fina gelditzea gero. Eta gero jarriko jouna da, geruza bat, plastikoana, aizateatzeko azal potolua, bale? Eta gero hemen, hau, ni beti esaten dute, nik nahiko Diogenes dakat, eta ez da Diogenegatik baizik, eta gauzak aprobetxatu inberdia. Eta hau, emateu, ze gauza, hau bota inberzu. Ez, hau iten deuna da behitu, garbitu, iten diuna da krema pastelera dakana denak endu, txukun, eta guk hau iten genduna zan, lanen, labian gainean, o labian bertan deshidratatu, eta gorgorra gelditzen dira. Eta gorgorra gelditzen dianean, iten da gero, birringailuakin eta azukriakin birrindu, eta ia badakazu azukre bat bainiladuna edo zein errezetai botatzeko. Aprobetxatu inbierdia gauzak. Bueno, hor jarriko deu. Eta bizita gainean zoazenian, ze sentzazio eukitze dituzun? Bueno, ni pentsatet asko pasako dituzula, ez da beti berdin izango. Baina, bueno, ondo zoazenian eta ze sentitzen dezu, adibidez? Disfrutatzen zoazen, disfrutau normalen beti. Gero ja, ondo zoazenian ikustezu aurretik indituzun lanak ondo indituzula. Eta gero, gaixi zoazenean sufritzen. Sufritzea, ez da? Bai. Bueno, hori totakatu inberri zatea, eta gaizki baino azkenian, dana ematen desunean hor bukaera, sufritzen ez base iristen da, ez tezula dana eman, ez da? Ez. Bueno, hemen txikusezu, biguntzen hasi zaizkiu zaharrak, eta zaharra desein baino lehenuo, ingo deuna da hemen. Bota. Ja, estilla, estitxo botako dio, vale, hau listo dakau, eta ingo deuna dare bai, bota kanela, lehenuo bota bernola berez hor geratu zait, guantxe kontuatu naiz, eta guain pasatxua botako eskilo, hidratatzen juteko, eta gero bai ingo deuna da kanelatea, laranja salakatea, zuko hau aprobetxatu lehen esan deun krematxo horiteko, eta krepak iten hasiko geha, baina bitartean jungo geha, Sweet Roma, hau gozotegi bada, Donostin dao, eta erakutziko izkigu bizkotxok iten. Kaixo Joseba, espaldiko, olatz naiz, Sweet Roman gaude, Santziaztoka kalean, Donostian, eta gaurkoan bizkotxo perfektu egiteko gomendio batzuk emango dizkizuegu. Lehengo gomendioa eta oso garrantzitsua osagai guztiak giro temperaturan egotea. Bai gurina, bai arrautzak, osagai guztiak temperatura egokien euki behar ditugu gero bizkotxoa ondo ateratzeko. Lehengo pausoa da gurina eta azukrea eta arrautzak ondo nastea, orduan horrek emango diolako lehuntasuna bizkotxoari. Arrautzak ere garrantzitsua da banan-bana irikitzea bol desberdin batean, eta hemendikan gero nastora ondira botatzea. Zergatik, lehenengoa gauza arrautza zatitxoak ez gelditzeko, eta bigarren gauza baten bat txarra baldin badago, masa guztia bota ez behar izateko. Orduan, banaka-banaka, zuritzen ditugu, eta barrura.
Bueno, hemen baditugu ja gure osagai eze guztiak ondo nahastuta, eta garrantzitsua da osagai bakoitzak bere ordena daukala. Lehenengo osagai izeak botatzen ditugu, eta orain botako genitun osagai lehorrak. Kasu honetan bainilazko bizkotxo bat denez, irina eta lagamia izango zen, baina txokolatezkoa baldin bada momentu honetan izango zen momentua nahasteko, edo kanelazkoa, edo edozein beste osagarri lehorrak orain jontatuko genitun, eta nahaste hori beste aurreko nasturarekin dena batera jarri. Beste gauza oso garrantzitsu bat da, irina eta osagai lehorrak tamizarekin pasa behar ditugu. Hau ez badugu egiten, bizkotxoan grumitoak geldituko zaizkigu, orduan beti tamiz txiki batetikan pasa. Osagai ezekin goaz berriro, vainilla esnean botatzen dugu, eta guztia gure batidoran. Hori bai, behin irina eta osagai lehorrak botata ditugunean, gure velozidadea oso bajua izan behar da. Bueno, hemen daukagu ja gure masa, gure bizkotxo perfecto ateratzeko, baina hau ez da nahikoa. Beste gauza garrantzitsu batzuk ere badaude. Gure moldea adibidez, ondo koipeztatu behar dugu. Koipeztatu eta gero, labeko papera jartza ere gomendiagarria da, horrela asko zerrexeago desmoldatuko dugu. Eta gure moldea beti bierenetik ez pasa. Zergatik, haunditzen baldin bada, bestela moldetikan aterako zaigu. Bueno, guk gaur molde laukizuzen hau aukeratu dugu. Zenbat denbora behar dugun labean? Kasu honetan, kalkulatuta daukagu jazen denbora, baina adibidez, bajuagoa baldin bada, denbora gutxiago behar izango du, altuagoa baldin bada gehiago. Beste gauza garrantzitsu bat oso altuak direnean, goiko zatia ez erretzeko, aluminozko papera jartzea gainetikan gure bizkotxoei. Horrela barrutikan egingo da, baina goiko partea ez zaigu erreko. Beste gauza oso garrantzitsua gure labea da. Oso zaila da etxe bakoitzeko labeak ezagutzea. Guk azkenean asko erabili dugu labe hau eta badakigu, baina egia da batzutan markatzen duen temperatura ez dela benetan daukan temperatura. Askotan termometro batzuk erabiltzen dira barruan sartzen dianak eta horiek bai esate dizutela justo temperatura. Orduan, labe bakoitza asko probatu eta bakoitzak ikasi beharko du bere labeak den temperaturarekin nola jolastu. Orain, gure bizkotxa labera jungo da, oso garrantzitsua. Ez ireki inoiz labea bizkotxa prest dagoen arte. Kanpotikan ikusi behar dugu eginda dago labeintzat irikia izateko. Eta beste gauza bat, aldez aurretikan gure labea berotuta egon behar da. Bizkotxoa sartu baino lehenago. Hemen daukagu gure bizkotxoa, ja oztu da, oso garrantzitsua da uztea ozten, ze bestela desmoldeatzen dugunean puskatu egingo zitzaigun. Gure kasuan hotza dago ja, eta hemen eukiko genuke ja gure bizkotxoa pixka bat gehiago ozten uzteko. Hemen daukazue gure gomendioak bizkotxoak egiteko, zuen etxean egiten badituzue, horrela primeran ateako zaizkizue, eta bestela ere hona etorri nahi badezute zerbait probatzera, etorri Sweet Romara, gure ateak irekira dabe zuentzat, eta zuretzat ere bai, Joseba. Eskerrik asko. Agur! Hau, Paolatz, mila esker zure aholkoengatik eta sei itxura iten dezun dana. Egia esan, hore bada, zure reporteak eukitzia, hemen neontzinan, eta binda berri zitituzu, eta gu beti irrikitan zuri entzuteko. Besarka da hondi bat, eta jarraitu goxatzen denoi. Bueno, gero arte, gurian jarraitu behar deu. Hemen behar deuna da, behitu, hemen eukideu burburrian, eta ia zagarra dezein nintaigu, baina ez da okuditan. Hola nahi genuen, xamurra. Eta hemen ingo deuna da, behitu. Inbiar detena da nik hemen. Zukua esan deu nola hortikan ateako deula. Ingo detena da, behitu, Hau, bertara bota, dena botako deu, horrela xe, eta hola zukuak aspira jungo dia, eta zuku hori, krema pasteleran goiadaka pade batekin, ingo deuna da, krematxo bat. Epela da hau handikan, bero xamarra, baina, ez da okuidu ikan. Ingo deuna da, behitu, hauken du, hau gero krepan barruan sartzeko utziko dugu hemen, pixka gehiago ateako jo, zukua, eta gero hemendikan bai kanela adarrak enduko deu, eta laranja nasala ere bai. Bale, nahi bazu behitu. Hor dakazu behian organikoa, eta hemendikan laranja nasala pare bat edo daude, hartu kanela eta kendu. Eta gero, hau,
Ja hori hola, trago bat emateko moguan da, hola. Ingo zu hemendikan, goiaraka bat hartu, eta hori buelta eta eta hori krematu ingo zu, bale? Hemen, hau zuretzako, eta nik krepak iten hasiko naiz. Bueno, martxuan, jasiko zea errepideko temporadakin, ezta? Bai. Ez aldala? Bai. Bai, bale. Eta nola hasiko da temporada? Ze proba dazkazu o nola jungo da urtia? Ba, lehenengoa nojan eukiko deu, Kopa Espainia. Nojan, Bai. bale? Ta, bueno, area juteko asmoakin gaude. Vale. Eta zenba proba daude, nojan, beti izan dezu, erlojupekuan bakito zona zeatela. Ez dakit tokatzen zaizuen erlojupekua, Ez. edo guen karrerak normalak, edo nolako, ze tipotako karrera askazu? Bai, normalen izatea denak karrera normalak, eta ero bai igual euteiala ba egun batzuk, izateianak erlojupeko karrerentzat. Vale, bota hori nahiko, Vale. Nahiko. Buelta batzuk eman, eta orduan, nola da temporada guk ulertzeko? Adibidez, bakigu, a ber, egoten dala, ez dakit, Euskadiko itzulia, o Espainiko itzulia, edo geho turra, ez dakit olako ikan badakazuen, o ze formatotan ibiltzen zeaten? Ez gu, bueno, igual tarteka bai eukitzeitula igual buelta txikik bezala. Bai. Bai ez, Baina danak egun batekoak dira, o egun gehiago lotzen dira ere bai? ez batzuk badaude hiru lau egunetakoak. 3-4 egunetakoak. Bai, Vale. Eta horiek ondo jutzaizkizu, edo nahi oso egun bateko esplosiboakin, edo ez ondo, biak biletan guztua bai. moldatzea. Vale. Eta, a ber, esan dezu, lehen da bizizu aztela, nojara. bai. Ze gehiago dakizu inbiar dezula. Ba, bueno, hemen Euskal Herriko karrerak pentsatet denak. Bai. Ta gero ba kanpoa bai daudela Kopa Espainia kanpoan. Bai. Ta igual batean nik uste jungo gala talde bezala. Vale. Eta, ze helburu dazkazu, zer lortu behar dezu, zerren bilazoa zaurten. Esan dezu Espainiakoa nahi dezula zehose interesgarriain, ezta? Bai, saiauko gea behintzat. Ta gero ba hemen Euskadiko txapelketa. Bai. Ta gero eotea hemen Gipuzkoako txapelketa erlojupekua individuala. Bai. Hemen Aizarna Zabalen izateana. Ta hoi de bai guztoko litzaiake. Irabaztia. Bai. Vale, Alba da bai. alba da. Bueno, eta denboraldi horrekin noiz arte irauten dezue? Normalen abuztua iraia hasiera arte, hola, Abuztua gutxora iraia bai. zertez, vale. Eta gero, buelta berriro, Bai, ziklokrosea. Ziklokrosea. Deskantzau pixka, eta... deskantzau pixka zen bada, deskantzau pixka, 4 egun? Ez. Berrogei egun, o... Ez, 2 aste gutxinez bai. Vale, 2 aste txo. 3 aste, hola, Vale. bai. Eta zeitezu aste horietan, zer zeitezu deskantzu momentu horietan, ez deutan aitzeingo bizikleta egundura, zeitezu, ze gustatzen zaizu itia? Ba hor, lagunekin aprobetxau bateatzia, Bai, pixka jur gaitia da. ona, hoi ninbiar da, Bai, Eta tarteka. guainin, geho, gerrazaka txarrak zerte diata. Guain aprobetxatu. Tarteka bai. Ta, bueno, gero, oporreta jo, lagunekin plan diferentekin. Ze plan, ze gustatzen zaizu, ondartza salia zea, mendilla jute zea, Gehiago playa. playa salia. Bai. Zautza torretzeko zea orduan, ez da? Bai. Hori joa jute zea gertu dakazula. Ez, zarautzea. Zautzea. Normalen bai. Vale. Bueno, eta surfea eta ibiltze zea? Ez. Volei-bolea, han deserto txikilan? Ez, ikastolan probatu deu surfa, Bai, baina bestela, hola, nere kabu inoiz ez. inoiz ez, Ez. Eta ikastolan ze, probatu zenuten, eskola kirola bezala edo zer? Bai, soinketan ikastaroa bezala euki genuen 2 klasetako haula. Bai, Eta, aukera matzeguen surfa probatzeko. una. Eta gustau zitzaizun? Bai. Zu zean harinak intente jarriko zinan zeudan. Zose. Eta hankakin zuk emango jozu golpiak ebai eharrak ez da igeriteko garaian. Pixka. Pixka. Asko ez, baino, zose. Igual zu, bizikletan ibilita igual bodi, arraletakin zukungo zinan, katxiz lamar, hartuko zindu nolatua, baino, haiduan. Bueno, eta ikasketak, lehenu esan duen bezala, baki zautzen zaudela ikasten. Bai. Ze ikasten guantxe? Bain, batxiller lehenengo urtekoa zientzitatik. Vale. Eta, mate, bio, fiki, eta gero, anatomia eta laborategi. Vale, jope, hoi da, gauza mordua. Bai, Eta, bai. ze inda intentzioa bukatzen desunian. Oaindik ez dakat zehar gehiago, ez dakit, baina, bueno, zerbait kirolakin lotuta edo osasuna o kirolakin lotutako zerbait. Ikuste zaizu. Bueno, hemen ingo deuna da, beitu,
krepak emendak hau, zu lagunduko jazu gainea. Jarriko zuna da horrena, konpotan goiarakada bat. Horrela, bale? Emango zu beste goiara bat, tori. Konpotan goiarakada bat emango zu, gio jarriko zu krema pastelerana beste goiarakada bat, eta itxingo ditugu, bale? Ikusiko zu, itxiko ditugu, albal pixkatekin aber lortzen deun, eta labian, gio, azukre pixka botoko jo gainetikan, eta labian sartuko ditugu. Ni uste krep gehiago ez ditugu lehingo, hauekin nahikoak atela. Bakit hemen baten bat izango la, gehiago egin, hemen kamara eta jende asko dago, eta gero ingo ditugu gehiago. Bale? Hoi da, hor guain krema pixka garri, enbendak atena da albal busketatxo batzuk, eta honekin ingo deuna da korapilua sakito bat bezala usteko. Beitu, horrela ingo deu, hau kanpora, eta hau beitu, kiribilduko dugu horrela, eta honekin ingo du soka izango balit bezala. Orduan, hartuko dugu hemen lau bazterretatikan, bat, bi, hiru, eta lau, eta ingo joguna da honekin, heltziakin nahikoa da. Hora heldu, bale? Ingo ditugu horrela, hiru sakito, hiru edo lau, hau esiak, ez da, zenba dazkau hemen, venga, hiru hauekin goitugu. Tori hemen beste bat, urreatu nabazu, hau kenduko dugu, hau dakio, hemen indeuna da orko supuak atea, krema pixka bota, eta hau botako jo labetik ateatzen deunian, Vale, hoi listo. Vale, nik harrapatuko izut, nik eba egin bihartetelako neria. Vale, ondo. Txaka eta txaka. Txaka ez, konpotatak krema pastelera, ez da txaka, Venga, tori hau. Vale. Txerreki txarraka. Txaka eta txaka, txerreki txarraka. Vale, hau listo. Hemen dibesta da pusketa hartuko, Eta hiru horiei botako jau azukre pixka gainetikan, labian karamelizatzeko, eta gero ja platerian bildu eta listo. A ber, hartuko dau. Bat, bi, hiru, eta lau. Hora aldo, eta bagoaz. Bueno, eta ziklokrosian zer da zaiena? Zer dite zaizu zaiena? Ba, nahi, zaiena hola ogorrena, eguraldia txarra honen eta goze bai. Lokatz gehi da honian. Baita. Hor ezurretaino sartu bihar zaizu gota, eta? Baita, ja, korri asko inberdanean. Zaila, ez da? Bai, gorra. Eta zeitezu, leheno bai bakit, leheno periodikoa sartzen zuela tripa arronda ez dakiz, eta gaur egun, erropa hobia dakazue, baina uran kontra ez da bezerre, ez da? Hor bakoitzi bera gurra barroaino sartzean ean, ez da? Gero, karrera bukaeran danetik jantzi, eta beru harrapatzea berri, ez da? Bueno, ingo deuna da, hau labian sartu, eta itxonin beharko ditugu 4 minutu edo, hau pixka kurruskari gatzia, eta platera eratuko ditugu segituan. Dakau, 180 gradutan, jarriko deu nahiko goian, zeratikan krepa inda dago, barruko inda dago, eta nabek bakarri nahi du karamelu gaitia azukriakin, bale? Hola, play, eta guantxe gatoz guetan. Oi, ama, iratia bitxaldu ingo deu, ehundoko itxura hartu duta, Bai, arra. Earra. 5 minututxo, esan dakua, dana indazion. Krepan egin unula iskina hau pixka karamela izatzia, jarria poli-politak, eta guain, a ber, kentziakoan, a ber, ez digun sakoak hola gaiten. A ber, iratia ondo indezun hau, Oso ondo indeula, ezin hau, Vale, hau listo, hau hemen utxiko dugu, ez da laborranikoa. Eta behitu, hemen indetena laranja salar, atera duna, konpotatikan, tira txiki batzuk ingoitugu, fin-finak, hauan goxuak izateko, vale, horrelaxe, guain, hartuko dugu hau, txukun, betikan xamurra itea eta kontu zibili, horrelaxe garriko dugu. Beste golpe txiki bat azukar pixkatenare polita ingo jola botako jau, hola, karamelua eta gero azukra utzare bai pixkat, gutxi, gutxio gehiago da. Gero jarriko duguna da hemen, laranja sal. Bare bat bota eta horrelaxe, hemen ere bai, vale? Eta guain, irati prestatu igun krematxo hau, botako de vuelta guztin horrelaxe, gainetik bitanto, vale? Eta amintzeko historia, mentatxo txikitxo bajarriko jau. Bain, deu, gaurko krep goxo hau konpota eta kremakin beteta, irati mi esker retortzegatik, jarraitu pedala ematen aurrian,
eta etorri honea, txapelakin. Ez bada Euskal Herrikoa, Europakoa, mundukoa igual zaigu. Txapel ematekarri, bale? Vale. Bueno, lagunak, bihar arte, aio, ondo pasat, eta ikusiko. Agur.